Ara, Ratibel, Sevillak badu kolore berezia, esan genezake, gorritxoa kasu honetan, galduarren asko mandio kopak Osasunari, denboraldi honaren isla, kirol ikuspegitik, baina haratago, sozialki ere izugarrizko gertakizuna izan da, bertan izan zara zu gainera, Ainara, sentimendu nagusiak pena eta harrotasuna, ezta? Bai, pena alde batetik, Osasunak ezin izan zuelako garaipena lortu, baina harrotasuna handia batez ere bai taldeak edo talde gorritxoak zelaian erakutsi zuenagatik, eta beste alde batetik zaleek emandako jarrera edo erakutsitako jarrera eredugarriagatik. Denboraldiaren isla baina gehiago izango da, eta Kartujako lorpen horrek oraindik ere segide izango du, Ainara, ezta? Bai, alde batetik Osasuna bete-betean dago sartuta Europarako sailkatzeko borroka horretan, berez, azken 5 jardunaldiak falta dira, eta hor, bi arerio zuzenen kontra jokatu behar du, alde batetik Atletiken kontra, eta bestetik Gironaren kontra, eta lehengoan prentsaurreko amaieran, Jagoba Arrasatek berak esaten zuen, egun hortan etzela beste zertan pentsatzeko momentua, baino ja bihartik aurrera hasiko direla, ezta? Asteburuko partidan pentsatzen, eta hori irabaziko balute, borroka horretan bete-betean sartuta jarraituko luketela. Eta gainera, larun batean finala jokatu izanak, ahalbidetzen dio, datorren urtarrilean, Saudi Arabian jokatuko duen Espainiako Superkopan parte hartzeko, ez? Beste aukera bat, handienen aurka lehiatzeko, titulu bat irabazteko borroka horretan jarraitzeko, eta nik zutabean nioen bezala, halako finalak irabazteko ez da eskarmentua ere behar izaten da, ez? Halako egunak nola kudeatu eta halako egunak nola bizi jakiteko, ez? Osasunak larun batean oso ondo egin zuen, galduarren, baina ez ezagun astu bigarren finala zuela, ez? Eta Real Madridek 20. tituloa irabazi zuela, ez? Orduan, Osasunak eskanaka azten dijoa, eta, zergatik ez urrun urtean, Superkopako final batekin ametsegin. David eta Goliaten arteko borroka zirudien, gainera Real Madrid zerbaitetan abila eta horretara milioi asko inbertituta, horretara dedikatzen den enpresa handi bat da, halako korporazio handi baten aurrean Jagoba Arrasatek eraiki duen proiektua, ez berak bakarrik, Bittor Alkizara aipatu dezakegu, proiektu esan dezagun herritarrago, xume, baina nortasun handiko horrek lortutakoa, New York Timesen bertan ere ikusi ahal izan dugu, genetika nafarraz ere hitz egiten dute. Bai, hori da, nik uste, Osasunaren guk biharko egunkarian argitaratuko dugu, ez? Mugarri bat jarri dugu eta da, Sabadellen salbazioa lortu zuenean, ez? Hortik Osasunak gora egin du, batez ere Jagoba Arrasate taldera iritsi zenetik, eta junda pausoz pauso, ez? Proiektu sendo bat eraikitzen, ez du erresa izan, ze gora bera ibili da, ez beti salbazioaren muga hortan, baina ja lortu du nik uste dut proiektu egonkor bat, batez ere garbi izan da zer nahi duen, etxeko jokalariekin, zutabean nioen, ez? Aimar Oroz eta Jon Moncayola izan direla, hor lekoa izan dutenak, ahaztu gabe, denbora gehiago daramatena, Unai Garzia bat, David Garzia bat, baina atzetik ere badatoz, ez? Iker Muñoz, Iker Benito, eta nik uste horrek Osasunari asko emango diola, ez? Arrobi sendo bat izatea, azken finean ezin du lehiatu handi hoiekin fitxaketetan, arrobian jarri behar du indarra, eta gero, jokalari, tantaka jokalari txukun batzu fitxatu, hauten Ruben Peña edo Moi Gomezekin egin duen bezala, hor da Gutximi Abila, Budimir, eta Bizkarrezur oso sendo bat eraiki du, eta nik uste dut hau ez dela izango Osasunak euskal futbolari emango dion poz bakarra epe motzera. Atxikimendu maila itzela lortu du gainera Jagoba Arrasatek, fenomeno itzela izan da. Deigarria, besteak beste, gainerako euskal taldek ere, elkartasun mezuak, zorion mezuak. Zerbait aldatu da, Jagoba Arrasate bera ere izan note daiteke, etorkizuneko, ez dakit, Euskal Selekzio, Euskal Errepubliketako selekzioko entrenatzaile, selekzionatzaile. Ze puntutara egin du gora Jagoba Arrasatek? Nik uste asko egin duela, ez? Erakusten ari da zertarako gai den, oso langilea da, gauzak oso argi ditu,
humiltasunetik egiten du lan, eta nik uste badela figura bat, izan talde bateko edo izan bestekoa, atxikimendu bat sortzen duena, ez? Eta zuk esan dezu ez, beste euskal taldeen atxikimendua, ikusi genituen ere Sevillan, bai Atletiken edo Realaren elastikoak, Iruñan bertan lankide batek esatezian, ikusi zituela ere Realaren kamisetak, eta uste dut hori polita dela, ezta? Ikustea atxikimendu hori, eta Iago Arrasate bai dela figura bat, hori guztia islatzen duena, ez? Ahaztu gabe eta ez dela bakarrik ondo erortzen den pertsona bat, baizik eta oso langilea eta teknikoki eta taktikoki asko dakiena eta asko eman diona taldeari, ez? Larun batean partidua ikusi izan oso ondo prestatuta zuela, jokalariak kokatzerako garaian, nahi izan zuen hegalak ondo itxi, eta nik uste dut, eta gero lortu zuen bigarren minutuan gola jaso arren, taldea oso bizirik mantentzea, eta bigarren zatian batez ere, Real Madridek bigarren gola sartu zuen arte, Osasuna asko zobe izan zela. Kartujatik itzuleran, lehen harrera, deigarri izan da, noain zenbat guardia zibil ikusi ditugun Osasunako jokalariak ateratzen ari zirela, badirudi segurtasun neurri bereziak hartu nahi izan dituzela, eta fotoan behintzat protagonista izan, edo nola ere, gaur harrera eguna, Iago Arrasatek eta jokalariek akaso, pena, tristura, lehen emozio horietatik, harrotasun puntu hori berreskuratzeko eguna dute gaur. Nik uste egunak pasala konturatuko direla, ez, zer lortu duten, eta batez ere, ze bizi izan den Sevillan, ez, izugarria izan da, aipatu zuzen bat zalez, Sevillakoa ikaragarria izan da, ez, eta nik adin guztietako zalekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta ni batez ere geratzen naiz helduek esaten zigutenarekin, ez. Beraiei gehien hunkitzen ziena, etzela finala galdu irabazi, finala bera baizik eta hainbeste Osasuna zale bertan edukitzea, ez? Izugarria zela, eta nik uste horrek balio dula Osasuna zale gehiago erakartzeko, gaztetxoen artean afizio handiagotzeko, eta hori izango dela benetan geratuko den balioa, ez? Final honetatik. Izan duten jarrera eredugarria, izugarria izan da, ze ondo, ze giro honean ospatu den dena, egin den dena, eta batez ere nik uste Osasunak berak atera zuen ohar batez, eskertu zalei, ze jarrera izan duten, eta nik hori batez ere nabarmendu nahiko nuke, ez? Real Madrideko zalek izan zituzten liskarrak eta poliziarekin, Osasunaren kasuan etzen liskar bat bera ere egon, oso giro jatorra, familiak, helduak, gazteak, denak elkarrekin, eta nik uste hau balioko diola Osasunari oraindik eta zale gehiago erakartzeko, marka bezala oraindik zuk aipatu zu New York Timesen lekua izan duela, ez, marka bezala sendotzeko eta klubaren hazkundean handitzen segitzeko, ez, klubaren hazkunde horri segida emateko. Balio aurrerakoien simbolo bilakatu da behintzat egunotan, Osasunaren futbol kluba gizonezkoena kasu honetan, baina egia da, balio aurrerakoi horien baitan emakumezkoen arrobia ere pixkanaka sendotzen ari direla. Beraz, honekin geratuko gara, Ainara Arratibel eskerrik asko gaur geurean izategatik, tartu bat hartzagatik, laster arte jarrituko eta kontu honi segida ematen. Ikusi besterik ez, Osasunaren loraldia edo urrezko garaiaren kapitulo handi baten atarian gaudela. Eta emakumeen aipatu duzu, eta larun batean, asteburuan, emakumeen taldeak ilotzeko aukera dauka lehenengo mailara, beraz, Osasuna momentu honean dago. Ederki Ainara, beste bat arte. Bai, aio.